bitalen artean egon nintzen, biak aukeratuko nintuzke, eta biak dira txikitatikan orain arte sonpresente izan ditudan bitalde, bada Zutagar taldea. Nik uste dut anai zarraren gustu musikalak jaso dituela erentzian, eta roka eta heavya, eta artean Zutagar nola ez talde bat presente izan dudana bizita guztian. Eta bestea agian gurasoen gandik jaso dudan talde bat, ez? Mutriko barak dira ere bai, Mutriko konta ondarrekoak, eta Itoiz taldea izango litzake. Agian geroago baloratu dudan talde bada, edo adinarekin aurrera agian diskografia osoa gehiago baloratu dudana, eta disfrutatu dudana. Baina, izango ganuke bi talde alboan izan ditudanak horrebiak izango lirateke. Eta Anatema taldea, ingles batzu dira, eta diska da We Are Here, Because We Are Here. Hola rock progresiboa, pop ikutuekin, eta da disko bat oso kantu progresiboekin, gora bera askorekin, eta gitarra garbiak, ahotsu melodikoak, eta uste dut diska ikusgarri badala, eta benetan momentu askotan lagundu dudana nire burua horre behar nuen lekuan izaten. Bi abestien artean gehiatuko nintzake, biak rock estiloko taldeak dira, asko entzun ditudan taldeak, asko gustatzen zidan, bi disko kutsu. Lehenengoa da Willis Drummonden Antologin diskan dagoen behin argian esarrita abestia, ia 8 minutuko kanta, zati lasaiak, amaira oso kanta progresiboa, amaira indartsu batekin, hor dago tartean minutu bateko akople bat, Willis Drummond izan da niretzako ere bai talde bat, segurazki gehien ikusi duena zuzenean, ez? Orduan abesti hori jote zuten askotan azkeneko abestien esala, eta da abesti bat asko gustatzen segidana, ez? Eta bigarren abestia beste estilo batera goaz, baina rock energikoa eta estondarretik gertu dagoen talde bat, Audio Slave taldea. Eta, Drown Me Slowly izeneko abestiarik nentu bintzakele, Out of Exile o Exile ez da izela esaten dut. Eta, diska osoa jutzen daitik ikaragarria, baina abestiatik niretukotan horrekin getuko nintzakele. Abesti bat daukat ez daki zerratikan hiltzatuta gerutzen zaidana aspalitikan, da, nik egoagean musikarekin daukadan lotura izadatzen duena, ez? Eta da, Anjedu aldek dauka abesti bat, gitarra zahar honekin abestikoa, esaldi bat dauka estrofa batean esaten duena, ekaitzak barealdiak batera gainditu ditu guztiak, ilusio eskoguneak etxipenaren garail lainotxuak. Ez, esan ez, musikak zela garai honetan eta momentu txarrenetan hortxe egon dela, ez. Eta kasuetan gitarra baten inguruan ari da, baina, nik musika zer den izladatzen duen abesti bat dela, ez. Zaila egiten zait bat aukeratzea, kasu honetan pixkat etxera edo nire ingurura tiratuko dut, eta da Keo Bagirre etxea, Ondarrutarra. Tale pilatan uek, Fior, gari batean, nugu Arnauzen ere gilizen, Koiatx diskoan, nire lehen akordeak beraien eskutik ikasi nuen, Ondarruko musika eskolan, orduan, gitarra kolea parte izateaz gain, sortzaile bezala dut zait izugarria, diska gora hoia ditu, eta, itxalguan daukagunez, baloreak jartzeko ere, bai ez, inguruan daukagun talentua. Streamingean, gaur egun asko streamingean, kotxean, Bluetooth bidez, zorionez, kotxeak horrendik badauka diska reproduzitzailea, orduan produktorea. Orduan, bai gustatzen zait, diska, vinilora benik ere ditxi, baina dudik ez daukat CD-an asko esgotetutzen dela streamingean, baina orduan CD-a gehiago maite dut, entzutzea, streamingea pasatzen zaidana da, aukera asko dago, baina topatzea diska bat goiti bera entzutzeko, askotan momentu ere ez datezen erraza topatzea, baina autoanko denbora kilometro horietan diskoa esango nuke, baina streaminga tamalez tamalez zorionez, eskuragarri daukagun zerbait da, ez, horrebiek. Berezi, ditut zeiago aitekin aditutako bi leku berezi, eta dira bi leku, agian
Ez jendeagatik, kopuruagatik, ez da ere gure kontzertu honena izan zelako, baina bai giroa kontzertu aurretik bertan eta ondoren. Goratzen dute saiagoa iteko familia guztia ontzela, bi kontzertu horietan, eta horitzapen polita daukat, bertan osutero giroa, bada Mauleko zinka ostatua, kuartzaleak garekin aritu ginen, eta bigarrena goratzen dute, Iruñean jo genuen Infernu tabernan, goratzen dut toki bat nahiko txikia, eskali batzuk jaltzatuta, eta goratzen dut oso kontzertu bero bezala, eta bai, kordoan horre ditut, bai. Hau kasu honetan, bai, gertutasunagatik eta bai, askotan bai kontzertuak ematen eta bai ere antolatzen eta soinu teknikari lanak egiten ere ebilidan leku bat Muturreko gaztetxea, nahitan ez hori aukeratu behar dut. Makina talde eskurritu ditut, bertan, borrokatu dut, ikasi dut pila bat, eta orduan, bihotzak hori leku hortan ematen da, bai, leku kutsu honena. Esaten lehenengo kontzertola erraldoia ikusi nuena, egian, hola gehien impresio gehien egin zidana, pareto handi bat, musika volumen handia, izan zen 2013an Iron Maidenen etorri zen Made in England 2008 urteko bira baten edizioa, berriz egin zuten lista berdina, azte bat izango, amazki urte izango genituen bertan, eta izan zen lagun bat lagun bizi guztiko Iron Maiden zaletuak izan garen talde lagun batekin ikustera, eta iten ginen, ez dakit, sekula ez genuen bizi horrelako sentaziorik, Grisez guztitako egunak, eraso taldearen diska, 2003 urtekoa da, 10 urte nintuela erosi nuen, enkalkulo gaterata, eta bai hori izango zen. Azkena oroitzen dudana da zertan Mutrikuko jaietan, oso teknikari bezala honintzen delanean, eta da, Dekapentxo taldea, da musika kubatarrak dira, bi aizpa uste dut, ez banago gaizki, eta azul deitzen da diska, musika kubatarra, gazteleaz eta euskeraz ere kantatzen zuten, diskadan uste, abestia gazteleaz direla, zuzenean bi hautsetara euskeraz abeste zuten, eta hori izan zen, uste dut hori izan dela azkeneko diska.